Kaixo lagunok, hemen gaude, gaur Erbitin, berriz Basaburuako baiara, eta Erbiti... 35 berrogei biztanle inguru izango ditu. Eliza ezagutzera, agitikoa. Apa. Hemen gaudeia. Elizan, bere zein ederra dagoen, elurtua dana. Elurtua. Eta atrio ederra, 3 arkokin. Atea, 13. mendekoa izan behar da Eliza hau, gotikoa. Eta nabaritzen da oso ongi. Atea, gotiko puru-purua, ederra benetan. Erbitiko Ama Birjinaren parrokian. Haude. Hau zen apezetxea, eta hemen dugu sarrera, Elizeko sarrera. Bikaina, ate gotiko ederra. Eta zoragarriak hemengo bistek, arku otatik Basaburu aldera. Amazazpigarren mendeko erretabloa du Elizonek. Eta herrian Ama Birjina, sortxoarekin, Ama Birjinaren jaiotzari dedikatua dago Elize. Goian Jesus, Maria eta Joanekin, hemen gure ikuspegitik, ezkerretara San Jose, aurrarekin, eta eskuinetara seguru asko San Joakin izango da. Eta gero, hor goien, baditugu bi santa, martiriak, alde batetik, seguru asko Santa Luzia izango da hori, eta hau seguru asko Santa Barbara izango da, beste martiri bat eta etxetxo bat eskuan daukena. Ama Birjinaren beste irudi eder bat dugu hemen. Eta, hola bete, hemen Eliza oso txikia da, baina oso ongi dago. Maite ederra, zeruko atea, itxasoko izarra, zeruko atea, itxasoko izarra. Hemen beste zea bat, bai, maniki bat, zeakin, pendienteakin, da ez dakigu, Ama Birjina izango zen garai baten, no? Sagrario zarra. Eta sagrario dugu. Eta hemendik garai batean sarrera zegoan zuzenean, apezetxetik sakristira. Eharra da, bai. Es un cañón del Colorado. Zailtasunak Elizetik jesteko. Eta kanposantura etorri gea. Hemen gauza bitxia da, kanposantu berbera konpartitzen dutela Gartzaronek eta Erbitik. Gauza kuriosoa da. Bi herrin arten dau, eta dintzako balio du. Beraz, hemen erresponso orokorra egingo dugu. Gaur Erbitikoa, baino balio du baita ere Gartzarongo hildakoentzako, darentzako. Errezatuko dugu berdin. Bai, kontuz. Bai. Bide. Bai. Hildako guztik elurrazpin. Lurrazpin da elurrazpin, kasu honetan. Eta hemen kantatzen den San Miguelen kanta kantatuko dugu. Gorde Miguel, Euskal Herria. Gorde Miguel, Euskal Herria. Guazen euskaldunak Arabarrera,
Mikel aingerua bisitatzera, Gorde Miguel, Euskal Herria, Gorde Miguel, Euskal Herria. Oye, tiene otra puerta, el otro pueblo será. No tienes que hacer la de forja. Bai. Eta bagoaz Erbititik. Bueno, ba, Bueno, agur agunok. Beste bat arte. Beste herriren bat bisitatu arte. ongi seitu. Aio.